eta gaurkoan manifara deitu dugu epoak, hortzadar eta epoak egiten ari diren bilera baten kontra, ba, Europrai da Bilbon izan ez daiten, eta Bilboko hiriaren eredu izan, Bilbo hiriaren eredu kapitalista honen kontra. Eta gure kolektiboaren, LGTB kolektiboaren merkantilizazioaren kontra. Gu ez gara kontsumo subjektuak, gu eskubide subjektuak gara, eta gure aldarrikapenak kalean daude, kalean jarraituko dute, eta gaurko deialdiarekin oso pozik gaude, 150 gizarte eragile eta elkarte baino gehiago atxekimendua eman dute, eta etorri gara onera beste hiri eredu bat eskatzeko, beste kapitalismoaren kontrak eredu baten sinistu egiten dugulako, gure eskubideak, LGTB kolektiboaren eskubideak ez daudelako salgai, eta tinko mantenduko garelako ideia honetan. Borrokan jarraituko dugu, sinisten dugulako, nahi dutena da gure aldarrikapenak desitxuratu, gure aldarrikapenak ustu, eta ez dute lortuko. Arrotasuna, eta gozatai! Arrotasuna, eta gozatai!